Ikusi genuen zelan 2007-tik krisi itxa horra bertu zitzaigunetik egoerak askoz txarrerago egin duela, osea, betidanik aste hon egoera eskasa izan da, zapalduenetarik zapalduenak izan garelako, baina bai ikusi dela, ez? Tarte hori zelan ireki den, aberatzenen eta txiruenen artean eta hor gazteak berriro ere izan gara apur bat sistemaren jopuntuan egon garenak. Geroz eta lan egoera txarretan lan egiten dugu, geroz eta izialdi prekarioak, eta bueno, azken filan dena da, oza, sozioekonomian kobere dugu hau dena da gurpil bat, nolakoa. Lanean dekon eragina, aizialdian dekon eragina eta eranean dekon eragina deko baita osasun zerbitzuetan edo zerbitzu publikoetan eta holan zirkulo bitxoso bat sortuz. Bai, ikusten genuela gauza asko txarto zeudela, baina jende asko zegoela lanean hau aldatzeko eta de hecho aldaketa naiz eta txikiak izan ematen ari direla eta interesantea iruditu zitzaigun, ez? Jende guzti hori elkartu eta apur bat guztion artean hausnarketa eman eta ikusi zer egin daitekeen. Ba, ni txubatzetako gazta esamela jarduten nabil. Gure herrian gehien bat egin genuen ikerketa bat sozioekonomiari eta gokionez, eta pixkat ikusi genuen ba, gazteriaren aldetik, oza, gazteria gehien bat dauela lan, edo garanik gabe, edo lan prekarioekin, kontratu traketzak edo lakoak, eta justo momentu hortan, urte honetarako kanpaina sortu dugu, ba, prekarioen ez aitutu izan aduna, honetan ba, hainbat alderdi kontuan izango dugu, ba, izialdia, lana, etxe bizitza, osasun zerbitzua eta lakoak, eta pizka bat, herriaren egoera ikusita, ba, hau, honen horrean borrokatzeko aukera ikusi dugu. Egoera sozioekonomikoa aldatzeko lehenen gurratza da gure egoeraz jabetzea. Gogu izatea konstiente ba, bizigaituen sistema honek zer kalte eragiten dizkiguten, eta nola eta ze punturaino gauden sartuta ba, sistema honetan, ez? Esparru oso ezberdinetan lanean dagoen gazteria asko da, eta bai ikusten genuen beharrezkoa guztiz, gazte hoien baturatik sortuko zen jardunaldi hauek antolatzeko. Ez zen ikusten inolaz ere eragile batek edo pare batek antolatzea, baizik eta salto hori ematea, ez? Eta gazte problematika, gazte guztiona dela hausnarketa hori eman ostean, ba, ikustea. Etxe bizitza lantzen dauden gazteak, gazte asanbladetan daudenak, gazte antolakundan antolatutakoak, aizialdia jorratzen dutenak, baratze ekologikoak, oza, baditugu mila alternatiba posible eta horiek elkartzea zen gure helburu. Ba, antolatzea eta alternatibak eraikitzea. Ze, nahiz eta alderdi politikoek eta bueno, eragile politikoen gain uzten dugun ba, responsabilitate osoa erdigunea edo boterea dago herrian. Guztiok gaudela berdinaren gatik borrokatzen, hau da eredu honekin bukatu eta beste bat esartzearen, eredu justuago bat esartzearen alde, eta ikusi dugu oinarri komunak ditugula eta oinarri komun hoien alde borrokatzen jarraituko dugu. Aldaketa sozioekonomikoak etorriko direla gizartearen eskutik eta batez ere gazteen eskutik. Bizkaia egoera oso larrian dagoelako, ikusi dugu zelan edozein lekutan eman den banaketa hori aberatzenen eta langile klasearen artean, baina Bizkaian are eta gehiago, batez ere eskualde batzuetan. Orduan hemendik atera dugun ideia da gehien bat hori, gure borrokan jarraitzea eta apur bat autoafirmazio bat edo reafirmazio batekin ateratzen gara denok kalera, jakinda, ez gaudela bakarrik, asko garela borrokan gaudenak, eta batxe horrek edo saretxe horrek ematen digula kriston potentziala. Eta gazteok hartu behar ditugu erabakiak, eta gazteok erabakire behar dugu zer dan eraiki nahi dugun hori. Itxegin izan da alternatiba ezberdinen inguruan, etxe bizitzari alternatiba orain posiblena eta hurbilena okupazioa izango litzateke, baina itxegin da epe ertainera lokairu sozialen inguruan, herrian lan egitearen truke edo zeozer aportatzearen trukeko alkilerraz hitz egin da,
Gero aizialdian ere hitz egin da eredu honekin apurtu eta apur bat gazteok gazteontzako eta benetan gure aizialdia propio egiteko eremuak sortzearen beharra. Txegin da hainbat gauzetaz, eta de hecho alternatiba horiek ematen ari dira herrietan. Topaketa hauek eztabaidara bideratuta daude, baina eztabaida ez da egin behar den gauza bakarra.